Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu Nextcloudeko lehenengotako atala bat o funtzionalidade bat, bai? Hau da, fitxategi eta karpetakin lan egiteko atalarena, bai? Bueno, hortako sartuko gea gure Nextcloudea, kasu honetan ikasodeian gaude, eta badakizu hemen ezkerretan, mazutabe badaukezuela, hainbat aplikazio edo funtzionalidadekin, bai? Lehenengo hortan klikatu izkioz, lehenengoa da fitxategi eta karpetakin lan egiteko aukera ematen aplikazioa. Bai, orduan, hemen ikustezuen bezala, hainbat atal daude, mendako zutabe bat aukera desberdinekin, zentron besteza bat, horri nagusi bat, eta hemen gorandako zizkinen fitxategik modu batea edo beste ikusi alizateko botoia. Bai? Piskat ikono handiziego jartzeko edo zerrenda modun jartzeko. Azkena atzitutako fitxategik hemen aurkituko dituzue, beti zerrenda hortan, eta beti posible izango dut zerrendatzea, sailkatzea izenan arabera, bai? Eta baita ere tamainan arabera. Nola ez, azken aldaketa den, noiz izan den, horren arabera de posible dezue jartzea. Orduan ikustezuen bezala, lehenengo zati hau, nahiko amankomune da, hainbat artxibo kudeatzaileen tal. Orduan, hemen, zer aurkituko ditea, ikustezue ikono desberdinak daudela, gure karpeta nagusi honetan, dazkeuna da karpeta bat, 2, 3 eta 4, bost eta 6 hemen, bost karpeta, eta dakeu fitxategi bat. Beste hozin aplikazioetan bezala, ni posible dut batea sartzea, ikustezu hemen ikonoa kanbiatzeala, eta izango litzeke fitxategi bat. Hemen ikustezue izartxo batekin, goain azalduko duna zer dan. Errora jun nahi izateko hemen diken, beti daukezu aukera, hemen goran, etxera juteko botoia. Osakatu eta listo. Orduan, ezkerreko aukera hauekin jarraituz, hemen ikustezue bat fitxategi guztiak ikusteko aukera, beste bat azkena atzitutako fitxategik ikusteko aukera, eta agian, ez dakit interesante izango, baina igual bai, posible da gogokoak nire eten karpete edo artxiboi, izartxo bat jartzea gogokoa detelako edo berarekin lanen nahi nahizelako. Imaginatu, hilabete honetan, planifikazioekin nahi nahizela ronka baten, eta beti fitxategi jakin batekin nahi bilela. Haitu beharren bilaketak iten, hor nunbait, bastakit fitxategi hori artxiboi nundaun bilatzen nahitu ordez, gogokotan jarri eta listo. Gogokotan jartzeko, oso horreza da, adibidez nahiko bano, imaginatu, bigarren arronka hau, karpeta osoa gogoko izaten nahiko banu, hemen daukezu aukera bat, 3 botoiekin, gehitu gogoketara, gogokoak hemen aurretik jarriko zizkit beti, zerrendan, baina hemen klikatzetenen, lehen bakarra saltzezan, eta guain azaltzizkit, bi zartxokin bat fitxategi bat, eta bestea karpeta bat. Eta kentzeko, kendu nahiko banuke, gogokotatik, beste, kendu gogokotatik, eta listo. Gero daukezu beste aukera bat, partekatzearena, baina hemen fijatu, daukezu menua desplegatzeko aukera bat, orduan beste batzukin, nik nire erabiltzaileek beste batzukin partekatutako fitxategik azaltzea izkit, orduan ibakit, hau partekatu dela erabiltzaileonekin eta erabiltzaileonekin. Ikusi, ikur hauek desberdin ediela, hemen kate bat eta hemen partekatzeko. Aurrego ikusiko dugu, ze desberdintasun daun batetik bestea. Beste aukera bada, nirekin partekatutakoak ikustea, beste aukera bat estekabidez, lehen aipatu izutena, estekabidez nirekin partekatutakok, eta azken edakeu, zabatutako partekatzeak, ez daukete zer, eta zain dauden partekatzeak, ez dauketela, zain ezer ez dauketela. Jarretiko dugu menukin, eta beste aukera bat izangoa, etiketarena. Adibidez, nik kasu honetan, 2 etiketa dauzkatu sortuta, bat lehena eta bestea planifikazio izenekoa, suposatu planifikazio etiketa matetela. Azalduko zezkit, fitxategik berdin da ze karpetatan dauden, baina planifikazio etiketa jarri dietena, nik. Fitxategi bat sortzetenen, ni posible dut fitxategi horri, imaginatu erronka bakoitzen badaula fitxategi bat,
planifikatzeko, bale? Bai lehenengo erronkan, bai bigarren erronkan, bai hirugarren erronkan. Ni nahi dut planifikazio guztik zerrenda baten ikusi. Nola egingo genuke? Bueno, fitxategin adibidez froga baten, joango nitzeke fitxategi batean, eta hemen xehetasunak ikuste zuen aukera hontan, bai? Botoi hauek hemen dauzkezue, hemen goran, etiketa jarriko nuke, eta edo idaztet etiketa berri bat, edo lehendik sortu dauketen bat, ustet. Bueno, kentzeko, berriro laman, eta listo. Bai? Orduan, etiketa joangoan itzek hemen, azalduko zizkit, planifikazio, bueno, nik aukeratzeten, planifikazio etiketakin jarreta dauzketen dokumentuak. Bai? Inkluso lehenik azaltzeit bat, favoritos edo gogokotako fitxero bat. Bale? Pixkat aurrera jarraituz, hemen daukezue plus botoi bat agertzeizue, eta plus botoi honekin ingotena da, edo fitxategi bat gora igo, arrastratu dut, posible kanpotik hone arrastratzea, posible dut karpeta berri bat sortzea, hemen sortuko nuke, erronka lau izeneko karpeta adibidez, edo laugarren erronka, eta posible dut fitxategi mota desberdinek erikitza. Hemen batzuk ja sortuta ditut, eta adibidez, izango nuke plus honetan, hemen ikustezue aurkezpen berri bat, orduan, erronka amaierako aurkezpen bat egin behar balin bat, hemen epiko nuke nire diapositioa jarri eta aurkezpen bat egiteko aplikazioa. Testu bat, beste, baldin badauket planifikazio bat, testu bat da, edozin testu bezala, hemen aurkezpenak, testuk, posible baita ere gastuak sortzeko kalkulu horri bat sortzea, eta, hemen igual desberdintasun bezala, esan badaudela zeak diagramak edo arbelak egiteko aukerak ez hemen, bi hauek, diagrama berri bat edo arbel berri bat sortzeko aukerak ematizkio. Adibidez, diagrama berri bat izango litzeke diagrama bat edo horrelako zerbait sortzea. Beak posible dut utxetik aztea edo posible dut lehendiken badauden txanteloi batzuk erabiltzea. Eta posible da baita ere arbel bat sortzea, nik nire kaxa postitak, nik sortzea, nahi deten dokumentue. Eta posible da baita ere estekak, URL-ak gehitzea. Hemen dauzkezu, markatu, utzi, plus honetan, eta hemen dauzkezu, big berdin ere kasu honetan, esteka berri bat hartu, eta jarriko zuneke ze esteka da, laguntza dokumentua edo, markatu, laguntza, eta hemen jarriko nuke URL-a, eta listo, ez dut sortuko. Hemen bideo bat jarri, beste gabe, eta nik kontzateke bideo bat. Orduan, ikuste zuen nahiko erresa dela eta intuitu dela manejatzeko. Posible dut, zea guztitan, karpeta edo espazio guztitan, adibidez hauek balin badan nire espazioa, nire artxiboa, nire artxibo jarriko zerbait, artxibo, txoko, orokorra. Ikono bat gehituko jot, identifikatzeko beste gabe, ez da derrigorrezkoa. Eta posible ematea bat, tamaino bat, ondigoa, adibidez. Holoxe jarri, eta posible dut hemen, ikuste zuen bezala, hemen jarret hirugarren erronkarako edukiak, hemen edukik desberdinik jartzea, pixkat, jakiteko zertaz dan. Ez da hain simple, posible dut gauz gehiago jartzea, estekak eta bar, baino aurreago igual ikusiko dugu. Orduan, pentsatzen lehenengo bistazoa egiteko, gero ikusiko du nola partekatzen eta bar, baina lehenengo ezabatiteko hemen dezuela. Ikuspegi bat, orokor bat. Agur.